soto, garaje, txoko zegoen euskal material guztia bildu, eta sasi klandestinidatetik atera, eta herriko plazara ekartzea izan zen helburua. Justu, Fermin Calbeton kalean, Bilintxi liburu den da iriki genuen, eta harrera izugarri ona izan zuen, eta hortikan nolabait joten da abiada berri bat hartzen. Utsune handia dago, eta hor nolabait hasi aurrentzako eta gaztetxoentzako ipuin irakurgai eta hoiekin hasten gara, eta gero ia helduetara ere heltzen gara, nolabait kanpo guzti hartuz. Baita ere musika lantzen dugu, batez ere estudio grabaketako estudioa jartzen dugun unetikan. Hor izugarrizko salto bat ematen du musikak ere. Euskaltzale, abertzale, idazle, kantari batzu, gure buruan erabiltzen behar ginuela argitaletxe bat sortu. Zeta gogoratzen naiz, Philips multinazionala adibidez, etorri zen Peio eta nire ganat beraiekin grabatu nahian disko bat. Eta guk ez ginuen gure kantuak hoien eskutan utzi nahi, eta hasi ginen biltzen, eta Manes Pagola, Daniel Landart, eta idazle, eta Jean-Louis Davant, eta horiekin bildu ginen, eta pentsatu ginen, behar ginuela sortu zerbait, gure diskek eta liburuek ateratzen zuten dirua, berriz inbertitzeko eta elkaren barruan. Hola sortu zen eta elkar, eta niretzat oroitzapen ona baizik ez da, eta gainerat elkaren lehenbiziko diska izan zen Peiorekin atera ginuen diska doble urdinura, kriston arrakasta ukan zuena, eta elkaren hasierako biziki ongi etortzen zen. Dei bat jaso genuen elkarretik, gu oso gaztetxoa ginen, eta dei bat jaso genuen bilera horta joan ginen, eta izan zen Donostin, San Telmo inguruan bulego baten bilera izan zen, eta proposamena bota ziguten diska grabatzeko. Buf, guk esaten diska bat guk. Hau izan zen lehenengo proposamena. Lehenengo kontaktua elkarrekin ez genuen sinesten, baina zer da guri, oso bereziatza daukat momentu hori. Beti esaten da, aserak zailak izaten direla, eta gure kasuan ere ala izango zen, baina nik ez dute impresio hori, behar bada larre motxean ezia izan aizelako edo, dudan oiritzapena edo da, ilusio eta ausardia undiarekin hasi ginela, eta berak eraman gintuela, egunean, jota fuego, aurrera egitea. Zortzi liburu denda iriki ditugu. Gaur egun, zorionez asko aurreratu da, bai idazle, bai autoreetan, gainera maila handi batekin, eta zabalduta dago produzio hori Euskal Herri guztira, eta edozein liburu, 24 ordutan, edozein liburu dendatan eduki dezakete. Thank you.
diskoak argitaratuz, liburuak argitaratuz, lan ikaragahia egin du hasieratik elkarrek eta jarraitzen du egiten. Eta niretzat elkar da erreferente bat. Bueno, zan dezaket ikusi dudala elkarren, bueno, leku gutxitan ikusten den zerbait, ez? Dago konpromiso bat euskararekin, konpromiso bat kulturarekin, konpromiso bat herriarekin, eta hori uztartuta profesionaltasunarekin, ez? Kulturari azpiegitura bat emanez, ezer ez zegoen garai batean sortutako azpiegitura bat gainera, sistema bat emanez kulturari, euskarari, bai produkzio aldetik, bai sortzaileei leku bat eskainiz eta aukera bat eskainiz argitaratzeko, gure lanak banatzeko, baita ere gure lanak saltzeko ere ibilbide guztia eraiki du urteetan, eta nik uste dut oinarri oso sendo bat sortu duela euskal kulturarentzat. Ba, elkardia pertsonak, bada Xavier eta da Olat eta Antxine eta Josebe eta da Juanma, ez dakit. Ingles esaten den bezala home sweet home, ba, niretzat elkar hori da, nire etxea o nire gurasoen etxea, nola bete esateko, ez da? Bat nuk gurasoen etxea dela, etxea bera baino, ba, nun topatzen duzun babesa eta zeintzen zaitxuen, eta ba, maila pertsonalean niretzat elkar nire etxea da. Ni Xabier Mendigurenekin bildu nintzen lehenbiziko egunean, ni gelditu nintzen harrituta, liburuen bat baino gehiago baneukan argitaratu aborduko. Baina inoiz ez zitzaidan gertatu batean etortzea, halako jaia ni baino gazteago zen, gainera mutil bat, ni ere mutil koskor bat nintzen orduan, eta ez dakit 30 urte nituen. Eta batean nire originala ekarri, nola ekarri zuen, gorriz, dena gorria zen. Ni jo, ni printzipioz, ni izitu egin nintzen, ez pentsatu nuen. Radioz, bazen gaizki datzi duen. Eta ez, hasi zen, liburua laudatzen alde horretatik, baina da, oso ongi dago, baina hau hobetu beharra da. Eta orduan, zera, tratua, Xabier Mendigurenen da hori, ongi dago egiten dutzuna, baina favorez, hobetu. Euskal Herrian mugitzen ginean, baina gero baita ere zabaldu ginean Madridera, Barcelonara, eta gaur egunia estatu guztira banatzen dugu hemen adunatik. Ba, bai, euskal kulturgintzan eta sorkuntzari dagokionean, eta profesionaltasunari dagokionean, elkar izan dela lehenengo marka, esango nuke. Euskal Herrian beti biltzen gara gauzak oso modu berezian egiten, bere itxian, esan nahi nuke. Eta militantzia bide batetik doa, eta enpresa, eta profesionaltasuna badirudi bertze bide batzetatik jaten dela. Eta elkarrek, jakin izan du, nik uste dut, bi zera horiek, bi alderdi horiek uztartzen eta nola uztartzen duen bat ez den militantzia proiektu enpresarial batean. Eta proiektu, eta gainera, bere buruari mugak jartzen ez dizkion proiektu enpresarial batean, eta militantziari ere mugak jartzen ez dizkion proiektu batean. Niri hori gustatzen zait, elkarren pixkat haundi sentitzen zara, gu beti oso bidea paletatik ibiltzen gara, gu beti oso txiki sentitzen gara, ba, bueno, elkarrekin aritzen zarenean, pixkat haundi sentitzen zara, uko egin behar izan gabe, ba, ez dakit, ba, benetan sentitzen duzunari eta buru barrenean pentsatzen duzunari. Bakite benetakoa dela daukagun harremana eta elkarri diogun errespetua eta maitasuna baita ere, zergatik ez izan.
eta nik benetan zorionak luzatu nahi dizkiet, benetan merezitako saria delako. Eta nabarmenduko nuke ba, euskal kultura nola sustatzen duen, ez? Beti dauzka formula berriak, eta beti dabiltz jendea guri ezagutarazten. Nik badakit iparaldean adibidez eta kantuak, eskual kantuak oso ezagun egin dira eta hoien bitartez eskual problematikari etorri dira jende asko, kantuaren bidez asko. Gaz, elkaren lana hori izan da, beti eskuararen alde, eskual kulturaren alde, egunkaria sortu zenean ere hortzen partaide, beti eskuarari buruz egiten den gauza guzietan, elkar beti hori izan da. Eta hori eskertzekoa da beren lana, eta espero jarraituko dutela ono beste urteak eta urteak lan hori egiten. Hasi sortzaileotaik zuzendaritza arduradun eta lankide asko eta asko lan profesional konprometitu eta militante bat egin duelako junda lortzen azken finean iritsi garen lekuraino iristea.